Miss Monroe, it's time! How did you get your start? Maybe. What start? In movies. Juan Blonde filma izango dugu. Hola a todos, si podéis... Kaixo, mesedez xertzen joan, egunon, denoi, Hoy tenemos la gaur inmensa suerte de suerte handia dugu, presentar ze la película hementxe Blonde. aurkezten dugu Blonde filma. Bai, Y para presentarla eta contamos filma con la aurkezteko presencia de hementxe Ana de dugu Armas, Ana de actriz, Armas, y Andrew antzezlea, Dominic, eta director. Andrew Dominic Si me levantáis zuzendaria. la mano, hoy no voy a Mesedez presentar eskua altxa, gaur ez dut egingo galderarik, ikusten dut Estamos pila bat daudela, galdera mordoa. Just go slow. Bueno, mantxo, mesedez. Enhorabuena. Bai, mikrofona mesedez, bai. Enhorabuena Bai, para el cine puedes esperar. zorionak, Es más difícil para jakin nahi nuke zer izan den a la zailagoa Marilyn zuretzat, glamurosa o Marilyn personaje glamurosoa más egitea, íntimo a la edo, persona Norma Jean, edo y pertsona cuáles son tus intimoagoa principales egitea Norma Jean, eta zentzuk izan direzula erronka nagusiak. Yo creo que Bueno, no puedes separar una Ezin de la duzu otra. bata bestearen Mayormente creo que en la película, banatu. Nik uste dut filmak el Norma Jean Norma está más Jean presente. askoz ere presenteagoa dagoela filman. Y Eta es Marilyn- esta otra persona que ella tiene Marilyn da beste pertsona bat, berak como nolabait que usarla erabile egin behar duena, y hacerla desaparecer eta desagerrarazi, dependiendo de cuánto la necesite. bere beharren arabera. Creo que el reto fue Uste dut erronka precisamente nagusia eso, poner izan a, zela hori. esta imagen que tenemos Hau de la da, estrella del cine, zinema izarraren irudi hori denok ezagutzen dugun hori hartu eta aurkitu benetan nor izan zen Norma Jean eta bizitza eman ezagutzeko aukera izan ez dugun pertsona hori. Ze ikusezina izan baita, o izan baitzen, por todos los años que vivió. bizi izan zen aldian. Eta erronka Todo. dena izan zen. Un trabajo Nire invasivo, rola oso invasiboa mucho izan volumen, zen, volumen mucho handia zuen, tiempo de investigación ikerketa y denbora mordoa behar izan nuen, behaketa, elkarrizketak izaten dituen Andrewekin, de mucho detalle también, eta xehetasun asko erartu banituen queriendo, kontuan. para mí era muy importante Niretzat oso garrantzitsua atrapar la zen esencia de nolabait la estrella del cine, zinema todos los izarraren detalles, sus mami hori figuras, harrapatzea, bere fisikalitatea, su voz, bere ahotsa, ere nerea egitea, bere talentua, su sentido del bere humor, todo eso, pero umorea también ere bai, baina baita ere oso garrantzitsua zen aurkitzea emakumea. que interpreta a ese personaje. Beraz, pertsona jori antzesten duen emakumea ere kontutan hartzea, beraz, elementu horiek guztiak elkartu nituen, eta plano pixka bat errealagora eraman nuen. Eso, todo Eta el trabajo extensivo que hori izan zen lan intensiboa hilabeteak eman nituen aztertzen, prestatzen, eta entseguak egiten egia esan. Ulertu duzu? Bai, entzuten ari naiz, zuratzetik ari naiz. Hola, buenos días. Kaixo, egunon, hemen txenago atzean, Felicidades zorionak, a los dos por esta bioi, película tan perturbadora. film hain asaldagarri honengatik. Galdetu nahi nioke zuzendariari begiradagatik. Begirada oso lizuna da, ez bakarrik Marilynen gorputzaren gainean baizik eta baita ere bere oinazearen gainean. Eta hor badago kosifikazio bat, ni asko asaldatzen nauena. Hori alde batetik, zergatik hautatu zenuen begirada hori, gero ere gustatuko litzaidake galdetzea bioi, ea, ze harrera izan duen Hollywooden, mitxuren Hollywood horretan, eta erabilgarria iruditzen zaizue, edo, ea erabilgarria den gaur egun, hori galdetu nahi nuen. I'm not sure I caught all Ez that, dakit actually. den harrapatu dudan ondo. I heard lascivious. Bai, lizuna esan du, I heard ez? lascivious. I heard, Eta gero ere entzun dut, zer esan du? Actually, I asked whether there is lust Galdetu dut, in the way you look at her. zure Just begirada not ez dela bakarrik but, fisikoa, lust in the way, baizik you eta look at her pain. nola begiratzen duzun bere So oinazea ere bai. that I found Eta extremely iruditu zait beretan And my asaldagarria. question is, Eta nire galdera da,
it was that your intention. Hori and zentzura whether asmoa it benetan, is useful, this, edo erabilgarria look, ote den begirada, Me Too hori times. mitxu garaian erabilgarria I mean, den. for me Bueno, personally, there's no niretzat lust involved. pertsonalki ez You know dago what I mean? inolako I think the film is lizunkeriarik hemen. remarkably Nik uste unsexual. dut It usually ez uses sexuala nudity to nala kind of filma. express Eta vulnerability or even adierazi nahi rage. duena da Do you know what I'm oskortasuna, saying? I mean, eta I baita ere don't amorrua ere feel bai, like ez? the film is Eta carrying desire. nik uste dut desira adierazi nahi duela I think it's filmak. Uste pretty much dut the opposite, at least that's kontrakoa the way it dela, seems to me. behintzat nik horrela I see it ikusten that dut. way, but Jendeak esan that's kind dezake of ez their ez, problem. baina hori beren arazoa izango da, ala ikusten bali badute. The Me Too movement Eta is very Me helpful, Too mugimendua oso getting lagungarria da. more finance because Horrela I finantza think, lortzea you ze. know, before that, Uste dut uh, horren people aurretik felt that jendeak sentitu zuen, a woman's perspective emakume on the baten Hollywood ikuspegitik meat grinder was just Hollywooden something that no one was interested munduan, ba, bueno, in. interesgarria dela. You know, Me Too obviously Me Too completely turned that around. horrek And, bira eman zuen erabat kontzeptu osoari. culturally Eta realized that kulturalki women konturatu ginen interesatuta geundela ere a woman's experience. emakume baten esperientzia and that berez. helped. Eta horrek lagundu egin zuen bai. ¿Qué tal? Bai, kaixo? Ana, Ana, te habla zuretzat. Saio Hurtado de Sala de Ensayo de Saio Perú. Hurtado, ensaio de Quisiera Perukoa saber, naiz. a partir de ese personaje Jakin nahi nuke interpretado, pertsonaia ¿cómo ha horretatik cambiado abiatuta la nola propia aldatu percepción den acerca de zure Marilyn Monroe? ¿Cómo la percepzioa ves Marilyn antes? Monroeari buruz. ¿Cómo Nola la ves ikusten ahora? zenuen lehen eta nola ikusten duzu orain? Yo creo que la idea, Nik uste dut mi idea de Marilyn Monroe, Marilyn Monroeari bastante buruz nuen básica, ideia, ba, porque nahiko más oinarrizkoa bien conocerla zen como lehen. actriz, las Ezagutzen nuen antzezle gisa egindako filmetan, eta ez nuen gehiago ezagutzen. Gainerako informazioa, ba, gainerako informazioa, ba, ez zitzaidan iritsi. Edo behar bada ez zitzaion garrantzirik eman gainerako informazio hori, beraz niri bere historia pertsonala gehiago ezagutzea, ba, aurkikuntza bat izan zen niretzat. Eta glamour, irudia zuen emakume horrentzat, dirua, arrakasta, bikotekideak ere bai, garai hartan gizon desiratuak zirenak eta estatus handia zutenak gizartean, ba, Marilyn zen amets baten ikurra denok izena izutena, irudioi perfektua zer atera ziteken gaizki bere bizitzan. Eta beraz, irudi osoago bat izatea, bere historia pertsonalaren irudi osoago bat izatea, ikono horren ezagutza zabalagoa. Azken batean, ba, sentiarazten hau edo gehiago errespetarazten dit eta gainera hobeto ulertzen dut zein izan zen eta humanizatu egin daiteke gehiago pertsona hau eta behar bada aitortu egindako ahalegin guztiak. Hola, buenas. Kaixo, egunon, nire galdera Anarentza da. Eta galdetu nahi nioke, plano pertsonalago batean, intimoago batean, segurenez galdetuko egingo zenituen galdera horiek ere filmaketa prozesuan. Uste duzu, Marilyn bizirik baldin balego uste duzu, edo ze erreakzio izango zuen filma ikusita? Bueno, egia esan. Bueno, galdera mota hau, ba, bueno, ematen du gaizki interpretatzen errazenak direla, egia esan. Eta testuingurutik atera daitezke, beraz ezin dizut erantzun, egia esan. Nik uste dut intuitu dezakezula, zenik pertsonalki oso arro sentitzen naiz egin dudan lanaz. Eta nik uste dut denok merezi dugula kontatzea gure egia eta erakutsi gure bizitzaren alderdi guztiak ulertzeko gauzak bere testuinguruan ondo. Eta uste dut film honek hori egiten duela. Eta ezin dizut erantzun, ze pentsatuko lukeen Marilynek ez dakit. Ezin dizut erantzun. Hola, buenos días. Kaixo, egunon, hemen nago, bai?
Bai, egunon. Bai, zorionak. Filmagatik benetan harrigarria da nola landu dituzuen irudiak, milaka aldiz ikusi ditugun irudiak nola egin dituzuen, berregin dituzuen berriro. Anari galdetu nahi nioke, ea zuri pertsonalki esperientzia honek, pertsonaiak, ea pentsarazten dizun, ze garrantzia duen ondo kudeatzea arrakasta. Orain, hor zaudenez, ospetsua zarenez, eta nola sentitu zinen soineko txuria jantzi zenuenean, tentaldiako jan bizi da filmeko soineko txuri hori, Marilena. Que sí, que es un poco... Bai, uste dut, reflejo, no? pixkat islatu egiten duela ze momentutan bizi garen, ez, gaur egun. Nik uste dut ze esposizio maila dugun, antzezleek duguna, eta antzezleek bizi behar duten esposizio maila handia da. Ez da, asko aldatu gainera, ia okerragora joan da. Eta ezinezkoa da film honek, ez gogo eta ez ere egitea maila pertsonalean nire bizitzari dagokionez. Eta zein modutan, zuk esan duzun bezala, nola kudeatzen dugun, hau da, zenbat partekatu eta zenbat ez. Denok dugu filmean bezala parte pribatu bat eta parte publiko bat. Eta oso zaila da aurkitzea oreka bat. Zuk partekatu nahi duzunean, zenbat partekatu nahi duzun zure bizitzatik edo ez, askotan ez dago zure esku. Baina, bai, uste dut filmak behar bada lagundu egin dit, empatia pixka bat ere eukitzen beste antzezle batzuen gandik posizio horietan daudenak eta ze zaila den horri aurre egitea, egoera horiei aurre egitea. Eta, bai, tentaliako jain bizi da, errekreazio horiek zoragarriak izan dira. Une benetan bereziak izan genituen filmatzen errekreazio guztiak oso kompleksuak izan ziren, ekoizpen maila handia eskatzen zutelako. Eta Andrew oso perfekzionista da, ni ere bai. Eta uste dut gainerako talde teknikoa ere zain zegoela. Nahi genuen maila altu bat lortu. Nahi genuen zerbait eskizitoa, dotorea eta ona lortu. Soineko txuria erreplika zehatza zen gainerako rekreazioetan bezala. Berdin-berdina zen soinekoa. Eta berazune surrealista izan zen Fox estudiotan egotea eta eszena hori berregitea. Elkarrezketa oso bat zegoen gainera, eta gauza oso barregarria pasa zen. Mutil bat zegoen soinekoa aizatzen, betik, saretatik, eta bera zen soinekoa aizatu zuen gizonaren biloba. Beraz, holako gauzak gertatzen ziren etengabe filman. Baina, izan azken batean, pertsonaia familia bada, efektuak egiten dituzenak filmetan, eta kasualidade izan zen, eta oso momentu berezia izan zen. Eta gainera ez bakarrik eszena berregitea, errepikatzea, baizik eta beste aldetik ikustea. Hori benetan errepikatze guztietan, errekreazio guztietan garrantzitsua izan zen. Benetan Andrewen ikuspegitik erakustea berak ikusten zuena. Hau da, zeintzen kontraplanoa, irudi hoien kontraplanoa, denok hain gordeta duguna oroimenean. Baina egia esan ez dakigu oso ondo ze gertatzen ari zen une horretan, ze testu ingurutan, eta oso ederra izan zen eszena horiek egitea. Kaixo. Daniel Oso, Producciones Berlangatik filma ikusi nuen atzo gauean, eta oraindik ere, oraindik xokean nago. Xokean nago, ze lehenengo minututik bihotza uzkurtu egitzitzaiden, egundoko estuasuna sentitu nuen, eta orain arte ere horrela egona, ze oso benetan izugarria da filma. Eta Andrew zure asmo izan zen, ez? Erakutsi nahi zenuen Marilynen azalean jarri nahi zintugun, ez? Edo gintuzun. Hau da,
Marilynen azalean jarri nahi izan gintuzun? Marilyn's what? Yeah, I mean, Bai, you finished? bukatu duzu? Yep. Yeah, the idea is to basically give you her life experience. Bueno, You know what I mean? We detail the bere historia. Irakurri duzu bere bizitza, detail the mistaken idea. bere ze gertatu zitzaion haurtzaroan Marilyni, hau da, badakizu ze gertatu zitzaion, bertan bera utzi zuten, abandonatu zuten, eta gero Through that lens. hori lente jakin batetik ikusi nahi genuen. Egia esan, helburua da horri buruz pentsaraztea, eta pentsatzea ze bizi modu izan zuen Marilynek, eta espero dut hori lortuko nuela. Bueno, 2 Oscar eman barko lizukete Marilynengatik eta beste batik Normangatik, bai. Hau da, nire ahozko Oskarra jasotzen ari naiz dagoeneko, 7 ditut dagoeneko, eskerrik asko. Kaixo, bai, galdetu nahi niok zuzendariari, estreinaldiari buruz. Orain plataformak, bueno, Netflixen plataforma bada, eta plataformek estrategia berriak erakusten ari dira aurtengo urteari begira. Iñarrituk lortu ditu 45 egun aretoetan, ez dakit blonden egoera. Ez da zinemaran estrenatuko, ez dakit nola izango den estatu batuetan, eta zer iruditzen zaizu zinemaretoetara ez iristea filma. Netflix are the only people that would pay for the film. Netflixek bakarrik ordainduko lukete filmagatik, eta horregatik horrela egin I genuen. mean, it is Eta it is in theaters. eta zineman badago, eta 2 astetan edo But other than that, Erresuma Batuan eta Ameriketan egongo da, baina horretaz gain badago, Netflixen ere badago erakusten dute. Eta, bai, ni, bueno, hasi aurretik banekien, eta you know, I actually trust my projector at home. ahalegin handia egin behar da horretarako, ni nire proiektuaz fio naiz, ni proiektzioaz fidatzen naiz etxean ikusteaz, baina, bueno, filma bada egia esan, eta nik uste dut, zinemareto handi batean ikusteak, abantaila badaukala. Zuk ikusi duzu zineman? Zineman ikusi duzu? Denok ikusi duzu zinemareto batean? Ba, Bigger, bai. it's louder. Bai, handiagoa da, soinua hobea da, eta min handiagoa egiten du, ez? A movie's a movie. Gertatzen dena, baina film bat filma da, eta funtzionatu beharko luke edo zen ingurabarretan. Normalean film guztiak horrela ikusten dira, baina zer esan nezake ni ja lasainago filma egin dut eta listo. Eskerrik asko. Bueno, perdón. Nondik hasi? Que me pueden nervios. Bueno, urduri nago. Realmente, sobre todo lo que creo que he visto en el festival. Zinemaldian ikusi duenaren arabera, sexualitatea oraindik ere tentsioa sorrarazten duen gai bat dela, eta nik animo mezu bat eman nahi dizuet, ze uste dut oso film ausarta dela, eta gainera biopik asko egiten den garai batean gaude, eta pixka bat suabizatu egiten dituzte, edo leundu egiten dituzte, arindu, eta baina jakin nahi dugu zer dagoen pertsonaia horren atzean, beraz zorionak, hain lan ausarta egiteagatik, eta zuzendariari galdetu nahi diot estetikoki ze iruditeria dagoen filmaren inguruan. Ze hor badaude teknika kombinazio bat, txuri beltza, jakin nahi nuen zen izan den sortze prozesua. Nola nahi zenuen zuk filma ikus zedin? Well, the first thing Ba, lehenik, eta ben uste du zaila dela sexualitate alde batera ustea, ze guk, gure zauriekin dago lotuta. Eta bera ematen du nahiko ezin duela bere bizitzaren jarreki. Ematen du ideia, ematen du ez duela ere sentitzen ideia hori, baina filmaren ideia bisuala da. Ez dugula mundua ikusten, baizik eta egoera dramatikoa ikusten dugula. Guk mundurantz proiektatzen dugun irudia, ikusten dugu pertsona bat bere burua ikusten duena, bere kezka dramatizatuak ikusten ditu oro. Eta abantaila bat badago horretan. Marilyn Monroeren irudiarekin,
hainbeste argazki egin zaio bere irudiari, hainbeste idatzi da, oroimen bisual badago irudi horren inguruan, ja baditugu irudi horiek hain ezagunak, ja nahi badutena publikoarentzat, baina orain distortzionatu dezakegu esan nahi hori. Eta orain eman diezaiokegu esan nahi berri bat, bere egoeraren arabera. Hau da, bai, baby abortuaren abesti horretan bezala, eta DiMaggio ere bai, bihurtzen da irudi bat erromantikan, eta bere, eta behar bada, eta aiztoa ere bai labana jartzen dena, eta zuzenerek esaten duenean moztu. Bueno, erakusten du berak zer pentsatzen duen. Eta hori da pertsona batzu baztertu dutena filman. Hau da, ari gara jolasten bere oroimenarekin. Ari gara eszena horiek gorazten dire moduarekin jolasten edo horiek aldatzen. Nola ikusten genuen pertsonaia. Eta azkenean bere buruaz beste egiten duen pertsona bati buruz ari gara. Ez da, bizitza zoriontsu bat, galdera bat gehiagoan atzean. Hola, yo quería preguntarle... Kaixo, galdetu nahi diot Ana de Armasi bere ibilbideari buruz, azken urteetan, zu hitz egin duzu argita garbi, esan duzu jendeak ez zizula serio hartzen antzezle gisa hasi zenean, batez ere hemen Espainian. Ni galdetu nahi nizun zen modutan ikusten zenuen, ze puntutaraino eragiten zuen zugan, ea motibatzen zintuen, Hollywoodera joateko bizimodu ateratzera. Eta uste duzu orain pixkat mendeku hartu duzula jende horretaz guztiaz? Esa es la idea que... Hori da nik ematen dudan itxura? Yo pienso que no sé necesariamente si es que la gente... Ez dakit jendeak ez ninduen serio hartzen edo ez, iruditu zitzaidan gehiago... ez dakit, efektu telesail batean hasi nintzen sogaltzen nintzela, eta eskolako uniformera manuen urte askoan, eta orduan ideia bat bazegoen niri buruz. Ideia zen, bai, pertsonaje batean ikusten zaituztela, ez? Filman bezala, eta zaila da pertsonai horretatik ateratzea. Askoz ere pazientzia gehiago izango nuen puntu horretaraino iristeko. Eta zinema zuzendariarekin, ez zuzendarekin lan egiteko Espainian, baina ez dakit. Ez nuen prestatu, nire helburua etzen inoiz Estatu Batuetara joatea. Iritsi zenean aukera, Manos de Piedra egiteko, Venezuelako zuzendari batekin, Panamara joan nintzen film hori egitera, eta hortik aurrera gertatu zen, edo atera zen Estatu Batuetara leku bizitzera joateko ideia, baina horitzen asmo hasieratik, eta gero ere gertatu den guztia, ze aukerak izan ditudan, ze zuzendariekin lan egin dudan, baita ere karrera bat egin ahal izan dudala, edo zerbait sendoa Estatu Batuetan. Hau da, asmoa etzen hori. Ez nuen pentsatu ere egin. Eta oraindik ere itxaropena dut berriz ere Espainian lan egiteko. Ez dut inongo aukerari, eskentzari jaso, ez diate aukerarik eskenik, baina ez anik nahi izan ez dudalako. Eta ez dut inoretaz mendeku hartu nahi izan. Eta ere frogatu, ez. Hori ez da nire asmoa inondik inora ere kontrakoa, gustatuko litzaidake asko hemen lan egitea berriro. Bueno, zoritxarrez, argi zirkula bezalde batetik jomardela, eta txalo bero bat aldearentzat.